Gabon jaun Josu Juaristi, Europako hauteskundeetarako Euskal Herria Bilduko zerrenda da. Europako erakundeetan aditua da, eta Europako hainbat gatazka jarraitu izan ditu zuzen zuzenean. Kazetaria da ikasketaz, ofizioz, afizioz eta bokazioz asko iti arrau. Baina gaur, azpimarran, marra pasatzeko zorian dagoen honetan, politikariak eseritzen ditan, aulkian dago eserita. Aurrez aurre izango ditu, Jule Goikoetxea, eta eguzki urteaga eta beranduago etorriko dira Adrian Zelaia eta Joseba Barandiaren astearte da azpimarra gehiago. Josu Juaristi Gabon eta mila eskerazpin barrara etortzeagatik. Gabon, zuri gomitatzea Esan leike primizia mundiala dala. Bai, estrenoa. <laughs> <laughs> estrenoa, eskerrik asko estrenora <laughs> etortzeagatik. Nola sentitzen da bat, eh, bueno, hemen egon beharrean hor dagoenean? Marra pasatzen duenean. Marra pasatzen duenean. Selebre, azira batean, bai, uh -huh. erabakia hartu horretik, celebre, bai. Bola pentsatzen bu, zetxe ekamen, ez? Uh -huh. Baina, bueno, gero, nire kasuan eko salto naturala izan da. Gui urte manditu kontu hauei buruz eh, uh -huh idazten, prestatzen, eta bueno, neko era naturalen hartu da. Beraz orain atrilera igotzen zeranean, eta lehen ba, apunteak hartu beharreko lan hori zuke irnezunean, natural hartu dezu. Bai, konturatu egual <hazurra> hartuko egot apunteak, eh? goen di, baina. Ez da txarra apunteak hartzea eh, da zein. Eh? Ez da zu, Juariste Jaundan, norekin joango da Euskal Herria Bildu Europako hauteskundetara. Ba, espero desagun joango garela e, Galiziako ordezkarri soberan iztekin eta Katalunako ordezkarri soberan izta batzurekin. Ere, harri gara hitz egiten, nahiko aurreratuak daude elkarrezketa hauek, ideiak, adostasunak e, programaldetik ere, eta bueno, espero dezagun, bai, benega, E, ku edo da beste batzurekin, bueno, e, ireki dugun bidean e, aurrera egitea eta ondo ateratzen. Noiz jakin al izango dugu zehatz mehatz hori? Ba, martxoan izango da, martxoan uh -huh. zehar, bai. Bakoitza, bueno, e, alderdi horiek beraien prozesuak eman bar dituzte e, aurrera eta bueno, bokatzen dituztenean. Autoskundeak maiatzaren 25ean izango dira, ez dakigu Nafarroakekoak izango direan edo ez, zuk ze uste duzu pustu egingo zenduke Nafarroan ere izango direla autoskundeak egon. Ba, ez dakit, egia esan. Ez dakit, nahiko nahastua dabil e, egia da Ferrokovaldin madoure igual jendea eh motivatu hau egongo dala Europako parlamentorako hautezkundetara joateko, bueno, ikusiko dugu. Gaur UPNek du bihar e, Espainiako Kongresuan babesa eskatuko diola Partido Popularrari, Partido Socialistari eska bueno, ba mantendu dezala Jolanda Barcina boterean. Beraz, mm -hmm. e, ez dakit izango dira dugu zera. Zera. E, edo ez dago se joko da ber hartartean. Edo zein kasutan Europako hauteskundeak ez dira normalean jendea asko erakartzen dutenak eta hori bada mm -hmm. arazo bat, ezta? Bai, bai, horregatik e, aipatu dut bada arazo bat, eta nik uste dut Europako Parlamentuak, Europako Batasunak oroar komunikazio arazo ikaragarria duela. Eta horren ondorioa da, e, neurri batean, herritarak e, eh, urruti sentitzea hori, eta gero bizten da, E, erritarrak direlako gehien ordaintzen ari direnak e, krisia eta horrek ere eragin handia du. No? Mm -hmm. Krisia ipatu duzu, eta Euskal Herria bilduk bi onarriren inguruan sustatu nahi du bere auta gaitzen. Bata, erabakitzeko eskubidea eta bestea eraldaketa soziala, baina diozue biak eskutik emanda joan behar dutela nahi eta nahi ez. Bai, bai, bai. Oso importantea da e, Europako batasunean, e, Europar batasunean eraldak eta soziala beste gizarte E, erabat e, sortzea, beste harreman bat e, e, estatuena, herriena, herritarrena eta herritarrena e, aginteekin, eta horrek e, junbardu de, demokratizazio prozeso zabal eta, eta undi baten e, eskutik, eta horrek ekarri barko luke baita herrien eta herritarren eskubide guztien e, berma, mm -hmm. eta horrek erabakitzeko eskubidea dugurek kasuan e, izena. E, Europaren ere ikuntza prozesua eh, aipatzen dezue hmm. eta esaten dezue guztiz estrategikoa dela eraikuntza prozesua sari zarete zarete europaren eraldaketaz ari eh, ia seratik hasi behar dela pentsatzen dezue Bueno, hori oso, egia da hori oso zaila da, egia da Europar batasuna puntu batera iritsi dela, baina egia da baita Europar batasunak eta eta estatuek hasieran bultzatu zuten e, ereduaren kontra jondirela neurri mm -hmm. haundi batean. Ez herritarrek e, e, ez dute hori berea sentitzen herritarrak aparte utzi dituzte, bastertu eta utzi dituzte eta hori errekuperatu behar da. Herritarren eta herrien eskubideak errekuberatu behar dira, eta Europar batasuna berriro erritartu egin behar da. Edo zen kasotan, estatuek horri e, seguru askia resistentzia handiak jarriko dizkioten, mm -hmm. maila batean ikusten edo ez dakit petroliontzia bat ziaboga hartzen bezala. Eta besteak beste esaten dizut adibidez Holandek, Frantziako, Errepublikarako hauteskundetan beste Europa eredu bat aldarrikatu zuen, baina berriki aldatu ditu gauzak, bueno, Europak eskatzen zionera. Bai, egia e, da, Europak gure ustez e, eskerretik behar duela eaztindu edor bat, eta Europako Parlamenturok hauteskundeak e, zentzu hortan erabakegarriak izan daitezke iruditzen zaigulako e, aldaketarako momentua dela, eta ez dalako eskuinaren eh, Europa huestu elako eskuina bakarrik egin. Sozialdemokraziak ere eh, badu eh, egin duten ere honetan eh desenteko kulpa. Erabakitzeko eskubidea ez egiten dagunean, Euskal Herriarekiko erabakitzeko eskubidea ez egiten dugu, baina zuk Europan ere kokatzen dezu eta Europako herritarrikiko ere kokatzen dezu eskubide hori. Bai, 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 guretzako nahi ditugun eskubidea, guretzako nahi dugun gizarta eta guretzako herri bezala nahi duguna guk Europan bestentzako ere Ere nahi dugu, ez da e, e, barne arazo bat, espainola, frantzeseak esaten duten bezala, herrien eskubideak ez dira barne arazo bat. Europako, Europar bat asunako e, arazoa eta ere izan daitezke eta izan behar dute. Uh -huh. Esaten desun hori dana, uh -huh. egon daiteke jendea ados, edo desados, uh -huh. edo zen kasudan hori nola egiten da? Hau da, e, askotan, e, bueno, gauzak teorikoki planteatzen ditugu, eta ulertu daiteke hori egin nahi izatea, baina hori nola egin ahal izango da, zein da horren, agian terminoa gastatu xan barra dago, eh? baina zein da horren bideo horria. Mm -hmm. Ba, erritarren eskubideen kasuan, e, Europako parlamentuan, beste gehiengo batzuk e, bultzatza eta, eta, eta gure kasuan ba, eskerreti bultzatze. Harrien eskubideen kasuan, Europako batasunen, Europar batasunaren barruan gertatzen ari dira mugimenduak. Eskozia da, agian e, paradigmarik e, zibilizatuena, eta Katalunian edo edo gure kasuan orendik e, maiorren 3 e, hirugarren hanka bihurtu ez gara baino bideo horretan gaude eta hori nahi dugu eta eta hor e, egin bar dugu bidea guk ere. Zuek hain zuzen mm -hmm. ere diozuen Euskal Herria Europa hortan besteak beste egon daitekeela. Mm, baina ez dago eta ez dago mm -hmm. ez da ere ez Eskozia dagoen puntuan, ez dago Euska, e, Katalunia dagoen puntuan. Es. Egia da horregate bidea egin behar dugula, eta, eta neurri baten aprobetsatu ere egin behar dugula hor irikitzen ari diren e bideak guk etxean egin behar dugu e lan asko eta EH Bildu horren kostiente da. Egia da gero Europan eskerreko alderdikideekin batera eta gauzak aldatzen, gure txikitasunetik, baina gauzak ambizioz aldatzen egin daitezkeela guk ahondira mm -hmm. jokatu nahi dugu, ez, ez txikira. Mm -hmm eh egin dugu Kataluniaz eta Eskoziaz. Ez hmm. dakit Kataluniarekin zergaratuko da nentzun duzu gaur Rajoi Espainiako kongresuan ez dio aukera hondiegirik eman Kataluniari. Bai, e, eh, ez dauka zerrikusirik egia esan Eskoziak eta, eta Londresek edo Bretaña handiak adostutakoa eta Madrilek duen jarrera Kataluniarekin edo, edo gurekin naiz dugu oraindik ez gauden ez gauden fase hortan. Ez kontua da alde batetik eh, Kataluniak nahi duena, e, eh, Madrilek eh, nahi ez duena eta egingo duen presio lana eta lobby lana eta gero Europan E, Europatik nola ikusten den hau guzti. Europak ikusten du prozeso zibilizatu bat Eskoziarekin uh -huh. eta Europako parlamentuan jende askok harriduraz ikusten du e, Kataluniarekiko daun jarrera edo edo hemen gure prozesuarekiko edo goerarekiko. Edo zein kasutan gero e, m, Europako agintari askok esaten dute Espainiako barneko arazo bat dela, uh -hmm. e, hori bakoitzak bere estatuaren barruan konpondu behar duela, e, Europak uh -hmm. ere neurri batean eskuak arbitzen ditu kontuanekin, e, sentait hmm. bueno, eztu estuak ez laratzen durago arrozori galtzen zaionean e, masek esan diona bueno hmm. luzea, luza luzamendutan ibiltzen da Bai hor egia da europar interesaren e, kontua desagertzen ari dela nabarmen europa batasunetik. europako batzordeak durau barroso berak gaina bueno bere agintaldiaren bukaeran dago ezin ditu gauza horiek esan europar batasunak e, beti erakutsi duelako almena galdera berriak sortzen direnean erantzun berriak emateko kapasitatea erakutsi izan du. Ezazu mm -hmm. daukago Eskoziako kasua eta Eskoziako kasua ez berdina da eta referendum bat egingo dute eta erabakiko dute gauza bat edo beste, baina zuk uste duzu e, egiteak eta erabakitzeko eskubide hori gauzatzeak beste paradigma batean jarriko duela Europa bera gai hauekiko. Bai, nik uste dut baiatz, nik uste dut baiatz. Europak e, Eskozia lelengora bakien bardu zer izan nahi duen e, eh, independentziaren aldeko boska baldima dago, Eskoziak irikiko du prozesu ba, negoziazio prozesu bat, Europar Batasunarekin eta Britannia hundiak era, ze bere dimensioa, bueno, berdimensionatu egin da. orduan, Hor, negoziazio paralelo bat egongo da, bitartean Eskozia, Bertania hundiaren parte izango da, baina negoziazio prozesori bukatzen danean, Eskoziare boskatu egingo dute. Eta boskatu egingo dute, adustutakoaren arabera eta ez dut uste inor e, e kapaz izango denik Europa erbatasunean horri ez ez ezateko. Bakearen konponbidean eta bakearen eragikuntzan e, nazibarteko komunitatearen papera ere zuek garrantzitzutzat jotzen dezue mm -hmm. eta horren bestez EH Bildu Europan egotea e, garrantzitzutzat jotzen dezue. E, oso egoera konkretuan bizigara momentu mm -hmm. da Euskal Herrian, e, ezakit e, nazibarteko egiaztatzaileek jaso duten e, ba, tratua edo, edo egin behar izan dutena Europan ulertu daiteken, edo horren aurrean ere, bueno, sarri entzuten mm. dugun bezala, estatu barruko kontu bat den. E, seguro Europan ez dutela ulertzen e, ege estatzeleekin e, izan duen jarrera. Beraiek oso garbi esan dute, beste inon ez dala, ez dutela horrelako horiek ikusi eta esperientzia haundiko e, e gizonen bakumeak dira eta errespetu handia dute mundu osoan eta, eta Europar er batasunan ez. Europar batasunak ez du e, ulertzen dagoen e, aukerarekin olako jokabideak izatea. Eta olako jokabideak erakustea Madrilgo gobernuak benetan dagoenean e, aukera gauza konpontzeko eta bakea eta konponbidean E, urratz sendoak emateko. Egi ez tatzeliak kasutan, gaur euskoi horlaritzak ere esan du, lanean jarraituko dutela. Ebi hartu notan etorriko da. Uh -huh. e, bueno, nola babesa ere ematen dio, uh -huh. e, bueno, egin behar omentzan e, ba, Adamsekin eta Ajernekin aietan uh -huh. beste bilera bat ez da egingo azkenean mm. arrazoi ezberdinak tarteko, baina Pauel etortzeak badauka. Bai, bideo horrek nik uste, te, bilbide hundia duela eta ez dala, ez dala eten. Naiz eta gauza batzuk atzeratuko ziren behar bada, bueno, atera dira Bill Clintonen babesa eta olako gauzak. Ez da, Jonathan Pauelen parte hartzea eta jarrera e, benetan aipagarria da, eta horrek erakusten du etortzeak, erakusten du bideo hori martxan dagoela, eta e, behar bada unilaterala izango da neurri handi batean, E, Euskal Herriko gehiengo handi baten eh, babesarekin egiten ari garena baino ez gaude bakarrik. Europan eta eta munduan eh, prozesu honek babesa du eta eta oso ondo ulertzen da. Esanguratsu iruditu zaizu Lemon degunkariak egiaztatzaileak eh, e eta bueno, etaren bideoa ikusi ondoren kalderatutako editoriala zentzu Bai, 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 ustatu oso esan dela. Eta horrek eragusten duela baita, e, Pirinoetatik gora gauzak nola ikusten diren, ez? Eta beti ez dira ikusten Madrilek e, saldu nahi mm -hmm. digun bezala. Edo zen kasutan, e, ben eta berriz eskatzen zaioetari desarmea. E, uste dezu presazko kontu bat dela, eta lan desarmea. E, Nik uste dut, e, momentua dela e, Madrili eta Parisi ere enplazamenduak egiteko eta mogidea itezela esateko nik usten momentua dela. Eta e, emando oso burratz e, kualitatibo garrantzitsua, e, nere ustez, bere hitza bete du, prozesua e, aieten dizinatu bezala urratzez urratz errespetatzen urratz, e, ari da, baina garaia da beste batzuek ere enplazamentuak egiteko e, mogitu behar dutene. Uh -huh. Eta zu zentzu hortan, zera, edo edo ez ez zu gertuan ikusten, hitzetan behintzat gertuan ez da ikusten. Itzetan ez du, ematen ikusten, eta danon artean mugiara zei behar ditugu, eta, eta gizarteak bultzatu behar dituela la, mm -hmm. duela denbora gutxi zein feinek ordezkariekin zara, eta mm -hmm. berriz ere badatu zela, ez da, martxoaren azeran edo, bai. e, izango dezu aukera. Mm -hmm. e, bueno, hauek danak nola kokatzen dituzte, han e, ere luzea izan zen, eta oraindik ere agian neurri batean, amaitu ezten prozesu batean. Bai, nik uste, e, kanpoan gertatzen diren gauza e, asko erabilgarriak izan daitezkela. Denak e, dira, prozesu guztiak dira desberdinak, baino han gauza e, asko egin dira, hemen ere egin daitezkenak adibidez, e, presoen hausiarekin, e, han erakutsi zen gauzak egin daitezkela eta mugimenduak egin daitezkela. Egeiaztatzaileek ere erakutsi dute, han egin ziren gauza batzuk, hemen e, behar bada gardentasun handiagoz E, egin direla, gauzak egin daitezke. Irlandan e, e, babesa hundia ematen diote mengo prozesori eta ez Irlanda makarrik. Bueno, izango dira kontuak xeetzen joango direnak mm. datu zen ordutan, datozen egunotan. E, Europan balin bazaude, gai hau edanak esku artean izango dituzu dudarik ezta, baina gero badira egunero eguneroko gaiak, gai txikiak, mm. e, eta zerikusi ikusi daukatenak gainera gure hizkuntzarekin gure kulturarekin, mm. edo gure ez ba, gure langileekin, e, Europak hartu ditu azken e, denbora askotan gugan eragin handia izan duten neurri asko, mm. eta, eta bueno, hor badago beste arlo bat ezta, beste ez dakit hildo nagusi horiek lantzen mm. diren bitartean egin beharrekoa dela arrantza dela nekazaritza de dela baia, baia, baia. bueno hizkuntza adibidez euskeraz ezin liteke itzain Europarlamentuan. Ez, es Europa ikustet, e, Europako parlamentuan ere segitu hartzailea e, estatuei beraiek errespatatu hart dituztela lelengo eskubidea kulturalak hizkuntza eskubideak e, Europa gauza asko egin ditzake eta gure egunerokotasunan eh impactu handia du baina estatuek e, dute ere erantzukizuni kandina Egia da, ala ere, gauza askotas hitz egiten dela Europako Parlamentan gauza, askotas erabakitzen dela, eta hor hor ere egon behar dela, eta gure hau txaur oso importantea dela. Eta gian jabetu behar dugula gehiago zenbat gauzetaz erabakitzen dan den Parlamentu horretan, Eh, bueno, bai, zergatik ez ja, daitu hainbeste seduzitzen Europak? Eh, behar bada ez digulako usten eh, behar genuken bezala parte, parte hartzen. Uh -huh. Demokratizazio prozesu ondia behar du Europar Batasunak, ez da komunikazio kontua bakarrik. Mm Parte bultzatu behar du, herritarrak e, urbila usentitu behar dira, baina hurbiltasun urbiltasun horrek eraginkorra behar du. E, beti datorkit burura irudi bat, eta da Obama Berlinen egon zanekoa, eta jende pilila bat kalean zegonekoa, eta gero, bueno, ba, Europako beste dozin entari kestua inbesteko erakarpena sortzen, ez da, Obama artean etzan Amerikako estatu batuetako presidentia ere, ez? Ba, Zego Obama mania bat, baina nesko zere jende gehiago mugituzun. Mai. karisma hundia du arek izbinain Berlin, erre zentzun arek era, e, Izaskun Bilbao, Eusko Alderdi Eltzalearen ordezkaria izango da seguruenera Bilbon, mm -hmm. e, UPI den izenean maite pagaza aurkundua egongo da e, seguruenera e, Europan, eta beste Euskal Derritar batzuk egon direnak, eta seguro egon daitezkenak, Eider Gardia Zabal, edo Carlos Iturgaiz, ez dakit maior oreja ez zerrenda buru izatearekin egongo da, edo ez egongo zerrendaren beste batean, baina, bueno, batzurekin pentsatzen dut, elkarlanderako bideak ikusten dituzula. Bai, bai, nik uste hori oso importantea da. Lagu badakigu zertara, zertaragoa, zen badakigu zer buru ditugun, nien esan da bezala gondira kondira jokatu nahi dugu, ez, ez txikira eraldaketa soziala, justitza soziala, erabakitzeko eskubidea, eta herri honen eta herritarren eskubideak aldarri nahi ditugu. Eta guri gustatuko litzai duke e, beste eurodo parlamentari batzu, bizaskun bilbau, eta, eta besteak bide lagun izatea lan horretan bai. Eta uh -huh. astean egon goda hemen bertan izaskun bilbau, uh -huh. kaletuko dizkiogun berari e, bueno, beste hainbat kontu ere. Uh -huh. Baikorra zara, autoskunde hauen horrean? bai. Mai. Bai, bai e, beraz Europan ikusiko zaitugu eta hemendik aurrera alki hori izango da zeurea. Baixo, torrego, eh, torrego asko. Josu Jaristi, eskarrek asko lehenengo honetan, mm -hmm. e, joango gara gauza gehiago jakiten, mm -hmm. e, orain dikera euteskunde geratzen da tarte bat, izango mm -hmm. Zango dugu aukera, e, benetan estimatzen dizut gaur hemen izana. Ezkarri asko. Zarei.